Kaixo, zemuz. Oso ondo. Bai, joder. Plazer bat. Esan dute, nik hau ezkerreko hankakin esinatu nazela gutxi prestatu eta zuk lagundu. Nik prestatu etorri nahi zuzak, a ber, zer galdetzen diazun. Esan duguaz improvisazioa. Improvisazioa, totalmente. Baina, komikalaria zeltugu, Zer borka du? Komikalaria zeltugu edo. Ni korrika gutxi egiten dut. Gehiago, eskalatu edo mendira joan eta mendian ibiltzen dut. Ni korrikare pixkat, Bainakin mendiakin lotuka, baina enakin komika edo eskalada. Bai. Nola ez zinen mundu honetan. Ja urte batzu dira hasi nintzela. Beti gustatu izan zen mendia, nola korrika, eskalatu edo mendian ibili, dena gustatzen zait. Eta hasi nintzen, txikitatik betiko etxeko ohitura hori, mendia jotekoa eta bar. Eta pixkanaka gauza aprobatu, beste aprobatu, oso gustoko den naturan eta mendian egotea, nola eskalatzen, korrika edo dana delakoan. Mendian nola esan eskalatzen, komika egiten edo nola. Egizan, justu ez dauket hola zerbait bereziat zitzaian pasa hasteko, izan zen pixkanaka lagunak nituen, eskalatzen zutenak, mendian ibiltzen zienak, orduan venga Joseba, etorri, eta goazen eskalatzera, goazen mendia, eta pixkanaka munduan sartzen jo nintzen, mundioan sartzen jo nintzen. Ne, sekulako trauma dakat, mendi eskalatzen. Bai. Ikusi, bertiko moduan. Bai, kanpotik ikusita ala baten do, Gaua, hori egiten nuz, eta kinola. Hori gaua, eta ez zela nui pasako, baina kanpotik ikusita. Claro, bai. Emateu. Bai, ematen du arrisku handia daukala eta bar. Baina hortako prestatzea da, beti etxera osorik etortzeko eta ondo minik ezartzeko beti. Beti helburua izatea minik ezartzea eta ondo biltzea. Zeuki behar da kontutan adibidez eskalatzeko garaian. Azkenen behar duzuna ondo prestatuta jun, fisikoki eta buruz ere bai, gero arazorik ez izateko, eta gero gauzak ondo egin beti. Bizitzan bezala, beti gauzatzu kontutan hartu behar die, gero minik ezartzeko edo akzidenterik ez izateko. Eta saiatzea alik eta gauzak ondoen egiten, eta bitartean disfrutatzen ere bai, egon dugun horretaz. Eskalada ez da kirol bat oso ikusia, ez telebistan, ez gehiago ikusiero egin beharko genuke. Bai, guain eskaladan ere bai mundu diferentea daude, bada mendiko eskalada, besteat guain ikusten da olimpiadetako eskalada, ezberdina da, baina telebistan ikusten dena hori da, mendiko eskalada ez da ikusten, baina gu ez daukegu ezer erakutsi horrik, Gutxi erakutsita ere gu gurean disfrutatzen dugu eta horra aprobetxatuko dugu. Nola sentitzen zehazu eskalatzen zauden biltatzen? Oso sentsazio politia da, Eskatzen dizu eskala konzentrazio handia, orduan sartzen zea konzentrazio total batean eta azten zaizu beste guztia. Bakarri zaude urrengo pausoan pentsatzen edo ez erortzen edo gauzak ondo egiten pentsatzen, orduan horrek eramaten zaitu olako egoera berezi batea, eta egoera berezi hori sentitzea oso politia da. Gero baina konzentrazio handia eskatuko duzu pausoak egiteko, segurtasun neurriak agertzeko, Bai, eskatzen dut dena oso ondo pentsatzea, ez ergaizki egitea, pauso bakoitza oso neurtuan egitea, eta hori dena, konzentrazio oso maila altu bat egistezea, gauza ondo egiteko. Zeraka bereziak eskalada?
Ni bereziki gustatzen zait mendiko eskalada. Orduan niretzako dauka berezia, leku oso lasaietan, oso urrunetan eta oso berezietan egiten dela. Eta zaude leku oso bakartitan, bakarrik mendia eta zu, lotura oso polite da. Eta askatasun sentsazio handi bat da, askotan ez da? Zukatzen jozea munduko mendi batzutara, mundu mailako mendi batzutara. Gainera, ezakita zahnotatu hau, ea agapatzea zenbokan seme bala hori. Lagun bat ezagutu zenuen mendi batzen edo gero haurekin urbilako egon nahi zenuen edo. Bueno, ezakit, badakizu igual historiaren bat, nik ezakitena, baina bai lagunak ezautu ditut mendian. Eta lagun asko egin ditut mendian, Eta lagun oso onak egin ditut. Ez bakarrik mendian, mendiz kanpore bai, gauza asko konpartitzen dugunak. Eta bai, kanpora junda edo espedizio deitzen diogun horietan, lagun asko egin ditut. Eta lagun askokin ju naiz eta gehiagokin etorri. Pentsa, ze txoioa. Nolakoak dira espedizioak? Bueno, oso urruneko espedizio horiek oraindik daukate beste puntu bat, ez? Daukatela urruntasuna, etxetik urrun gaude, horrek bai arrisku bat ematen dio. Orduan gauza oraindik eta hobe egin barrikizu, minik ez hartzeko eta osorik etortzeko. Orduan, oso urruneko espedizio horiek, gero kultura berri bat ezagutzen duzu, jende berria, mendiak asko handiagoa dira, hemen baino. Orduan gauza berezi batzu baituzte, berezi egiten dituztena bidai horiek. Hoi, kriston aberasgarria izango da. Bai, oso. Kultura ezberdinak ezagutzea beti da aberasgarria, eta jende berria ezagutzea, leku berriak, mundu berriak ezagutzeak beti erakusten dizu pila bat, asko. Zer da mendia zuetzat, Joseba? Hori galdera zaila da, Niretzako mendia, nire bizitzan parte oso garrantzitsua da. Da leku bat, nire denbora liburan parte nahiko handi bat pasatzen duten, eta benetan ni neure sentitzen naizen leku bat, eta benetan aske eta gustora sentitzen naizen leku bat da. Aizkoetan bakarrik jungo zera mendia. Bai, gustoko mendia bakarrik jutea, ondo dago, pixka bat pentsatzeko eta bakoitzak bere hausnarketak egiteko. Eta bai, bakarrik jutea ere gustatzen zait. Ez dut eskalatzen bakarrik, baina mendira bakarrik jutea arrisku gabeko lekuetan gustatzen zait. Noiz, aizezinen espedizioetara juten. Nik uste dut lehenengoa 21 urterekin edola joango nintzela oso urrunera edo 21 urterekin. Eta horlako zerbait hainkaizte izan da. Nola egamaten da konsiente zera izan dezunakin edo. Bai, 21 urterekin igual handik gazteagoa zea, orduan beste ikuspuntua daukezu, baina, zea kostiente arriskuetaz, eta badakizu zer gertatu liteken edo ez, edo, gauza horiek ere presente dauzkezu, oso presente dauzkezu. Edizu galdetuko zenendiakik galdetuko zinetake, baina ze etortzen zezu gain burura hola. Gustoko mendi bat, adibidez. Adibidez, azkeneko presente daukatena, hemen inguruan oso gustoko ditut, baina kanpora begira jarrita, azkeneko udaran egon ginen Kirgistanen, eta egon ginen baiara oso galdu baten, zibilizaziotik oso urrutiz egon, eta oso mendi politia zituen, mendi oso altuak, pareta oso altuekin, baiara oso politia zen berdea, erreka oso polioa zeukan, eta oso leku berezi izan. Eta oantxe, buruan presenteena dauketena agian hori da, baiara magiko hori. Ondo pasatzen duen, Oso ondo, pasatzen duen, oso ondo. Mendia ez aparte zerbait egina daukazu, edo ikasketak. 'Nik egin nuen ingenieritza, ikasi nuen. Eta, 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 'Nik eg
Gero enpresantan lan egin nuen eta bain irakasle naiz. Irakasle, nire lana irakasle. Hezkuntzan. Hezkuntzan lan egiten dut, lanbide heziketan, zikloetan naiz irakasle. Eta bueno, aparte, afizio asko ditut mendia zienak ere bai, irakurtza gustatzen zait, musika asko gustatzen zait, bueno, kultura orokorrean pixka bat gustatzen zait, naiz eta igual batzutan ez den gehiegi hortan denbora pasatzen, gustoko dut, gauza ezberdinak ikustea, ezagutzea. Ze musika entzutezu? Denetik, baino egia esan, gehien bat musika zaharra gustatzen zait, Bai. Gaur eguneko musika baino gustoko goa, 80-90 hamarkadako musika nola euskalduna, edo ingelesa, edo... Bai, oso gustoko ditut. Eta izan duzu irakurtzea urtetzen zaitu. Bai. Esango zen liburu bat. Bai, irakurtzea gustatzen zait, liburu bat hor zaila jartzen diazu, Baina, bueno, bat botako dizut. Adibidez, azkenetako irakurri nunetako bat, Arkaitz Kanoren liburu bat irakurri nun, Fakirraren ahotsa asko gustatu zitzaion. Irakurtzeko dakat. Bai, oso gomendagarria, oso politia da. Bai. Jo, eta jake agaiteak behar pelikula bat, esan pelikula bat. Pelikula bat esan behar nizuke, hori ez dakit zein izango nizuken, ez dauket bat ola beste guztien gainetik dagoena, baino bat esatera aldera azkenea ikusi edan baten bat, bueno, zahar bat esango dizut, lehenago ikusita dauketen bat. Un poco de chocolate, gustoko dut. Eseperako tranbia gero liburu atera zuten. Bai. Galdera experimental. A ver. Banekin ez dutuko zela. Galdera bai, nik asmatua, zu erantzuna asmatzeko eman. Orduan, zelotua egingo zenuke mendia eta irakaskuntzaren agotean. Bueno, niretzako bi mundu oso ezberdin dira, eta gaina gustatzen zait bi mundu ezberdin ukitzea. Bai, gustatzen zait nire afizio ukitzea eta nire ofizio ukitzea. Modu hortara, ikendetena disfrutatzen dut nire afizioarekin, baina nire ofizioa, nire lana dena, beste bat daukat. Gustatzen zait bi mundu ezberdinak bereiztea. Orduan, lotura ez diet ikusten, baina loturarik ez eta aurkitzen ez da. Badakit ez dakazula alako bola magikoen, baina nola ikusten duzu zure burua hemenik urte batzuta. Jo, ez da erreza, urte gutxitan asko aldatzen dira egoerak, baina, bueno, gustatuko litzaiake oain bezala jarraitzea, nire denbora librean ni gustoko duten gauzak egiten, lan gustoko lan batean ere bai, orain oso gustora nago lanen. Eta, bueno, familian, lagunekin, eta oain dinamika horretan gustako litzaiake hola jarraitzea. Bueno, euskalo, bizitzak buelta asko ematen ditu. Igual, arkeologo Bai. Hainbeste mendia eta gero. Posible da, euskalo, bizitza asko aldatzen da, ez zintzaio ez herri ateri gitxi. Eta buelta asko ematen ditu. Eta gozatein nun, hemendik urte batzutan nun bukatuko duen da zertan. No, aterik ez da itxi behar, ez herri. Baina, ni oso gustua egon zuek momentua eta mila esker etortzeagatik. Zuri, inbitatzeagatik. Bilateko diago, oso handi bat. Bai, handi bat. Agur! Agur!